Eta, bueno, besterik gabe, Mario Zubiarekin hasiko gara. Lehen hitzaldia, Mario Zubiaga, EHUko Politika eta Administrazio Zientzia saileko irakaslea da. Politologoa, hitz batean esateko. Bueno, erabiltzen duzu terminoa, politologo. Bai. Ez dakit. Tolosarra bera, zuzenbidean lizentzia duna baita ere, eta zientzia politikoetan doktorea. Subiranotasuna Europako herrietan masterreko zuzendaritza taldekidea da. Horrez gain, EHUn baita ere parte hartuz ikerketa taldean dago, eta eman prestakuntza eta ikerketa unitateko kidea ere bada. Hainbat argitalpen ditu, eta bere ikerketa lerro nagusiak, hauexek dira, prozesu demokratizatzaileak, herritarren parte hartzea, gizarte mugimenduak, estatu gintza, nazio gintza, erabakitzeko eskubidea, euskal lurraldetasuna, gure esku ekimeneko kidea ere bada. Oro har, gai horiek landuko ditu gaurkoan, demokraziaren norakotasuna, demokrazian sakondu beharra, eta pandemia garai hauetan, pixkat auzi horien inguruan, zer dagoen esateko, zer dagoen egiteko, zure da hitza, Mario. Eskerrik asko, Xabier, eskerrik asko guztioi, ongi etorriak hitzaldi salbuespenezko hitzaldi honetara. Eman izan ditut salbuespenezko hitzaldi batzuk, bizitzan zehar, baina segurunik hau izan daiteke, eta izango da, ziurrenik oraingoz, inoiz eman dudan salbuespenezko hitzaldi bizarroena, Joseba Gabilondok esango zukeen bezala, ezta? Bueno, eskertzen dizut, besteak beste, prebenda hau edo privilegia hau eukizana, zeneko lurrinduta ikusten dugu mundua, eta betaurroko dunok, maskarilakin oaitek ere, pixkat ilunako ez daki, baina lurrunduagoa ikusten dugu mundua, eta orduan, pixkat gardentasun hau momentu batzutan eskertzen da, ezta? Salbuespenezko hitzaldia esan dut, baina kontrara, nire tesia hain zuzen ere ez da izango salbuespenezko egoeraren deskribapena, baizik eta latinez esaten zan bezala nil novum sub sole, edo ia ezer ez dago berririk eguzkipean. Baina ia ez dago ezer berririk eguzkipean, eta ia hortan, emango dut ordu erdi luze, eta abixatzea dizut, Xabier, zimitarra hartu zazu, lehengoan loreari esan nion, eta moztu behar dan momentuan, eta momentutik, nahiko nuke ere pixkat solasa ere eukitzea denon artean gai honen inguruan. Ia, eta ia betikoa da, baina ez da betikoa erabat, edo betikotasun hortan, edo salbuespen bezala definitu daiteken egunerokotasun honetan, badaude elementu batzuk ere berriak, eta horien inguruan pixkat arituko naiz. Betikoa esaten du, hor ikusten duzue Bruegel Zaharraren margolan ezaguna, heriotzaren garaipena, eta betikoa da, 1348koa, 1918koa, 2008koa, betiko gaiak dira, eta hauxe da hemen guztiok olako bilkura bitxi honetara ekarri gaituen errudun nanometrikoa. SARS-CoV-2 deitu duten birusa. Gorriska txiki horiek dira birusak. Hori da gure laguna. Hemen ere egongo da, lasai asko, segurunik hemen ere egongo da, presente. Zuetariko baten batek izango du, edo airean egongo da, itxasoko ur litro batek milioika eta milioika virus ditu, gehienak ez dira kaltegarriak, eta kaltegarriak izateko gainera densidade minimo bat behar du virusak kutsagarri izateko. Hortaz, lasaia derrotatik. Hemen dago, baina hartu dezagun oraingoz lagun bezala. Eta lorearen testa ere, pentsa dezagun, ez dela positibo izango, eta negatibo emango diola loreari gaur batzo egin zioten testak. Hauxe da, esan bezala, etsai nanometriko hau, ona ekarri gaituena, eta hauxe da kapitalismo akabatzera zetorren birusa. Gero ikusiko du pixkatze punturaino, akabatzera zetorren horrek ez ote duen hain zuzen ere sendotuko, edo ze punturaino sendotuko duen hain zuzen ere kapitalismoak berez daukan logika. 18ko gripeak ez badina zuen amaitu, ez dakit zertan,
edo zergatik, plazaratu genuen edo plazaratu zen hasieran, konfinamenduaren hasieran, benetan hemen aldaketa sistemikoa zetorrela COVID edo virus honen eskutik. Lehenengo gaika joango naiz pixka bat, gero bilduko naiz bereziki arlo politikora edo pixkat Xaberrek aipatu duen pixkat gobernantzaren kontzeptura. Baina lehenengo nahiko nituzke pixka bat azaldu gai orokor batzuk. Kanpo barne eztabaida edo zer dago kanpoan eta zer dago barnean. Barne etsaia den, kanpo etsaia den birus hau. Lehenengo eta behin, eta hor Zimmerren lanak, divulgazio lanak dira, baina nenguzen nahiko lan argigarriak direla, kontuetan eduki beharko nuke virusak gu garela, edo gu garena virusaren parte ere badela, edo hainbat virusen genomek ere eragin dutela gu garena. Ugaztuna gara, hain zuzen ere, retrovirus batek ekarri zigulako ugaztunak izateko modua. Horrek esan nahi du, kanpo barne eztabaida hori, ez demuturaino kanpotik datorren, edo ez, gainditu beharra dagoela, ze ez dago kanpo eta barnerik. Eta hori dago, hain zuzen ere lotuta beste gai oso potolo batekin, eta gero Josebak pentsatzen dut horri helduko diola bere hitzaldian. Ze aurreko krisia, 2008ko krisia, barneko krisi bezala definik genezakeen, azkenean, azpiegitura ekonomikoak eragindako edo bertan sortutako krisi bat zelako. Krisi honek beste eremu badu, edo beste eremu batetik sortzen da, azpiegituraren azpiegituratik dator krisi hau. Azpiegitura deitzen dugun horren azpian dagoen azpiegituratik. Gaia hipotesia hartuta esango genuke, gaiak esan digula, nekoa da. Nekoa da, jende askoz ere gehiago dago xaguxar baino, eta birusa inteligentea danez berez, bizitza inteligentea danez, noski, erabaki du, nolait, bezero edo kutsakoen populazio horietara jotzea xaguxarrak alde batera utzita. Normala da, logikoa da. Gaia hipotesi hortan sartu gabe, ze horrek ere panorama apokaliptiko xamarra, ze argi dago hemen munduan edo gaian sobran dagoena zer den, ez gara hortan sartuko, apokalipsimo horretan. Baina gai honek eztabaida interesgarria ekarri digu, eta hain zuzen ere da Debora Danovskik eta Eduardo Viveros de Castrok Hay un mundo por venir lanean jasotzen dutela. Konfinamenduan egon garenean, aukera izan dugu pentsatzeko mundua gu gabe eta gu mundurik gabe. Nola da edo nola iraun dezake munduak gu gabe, eta ikusi dugu nola txoriak entzuten hasi gara, edo nola hurbildu dira orkatzak eta basurdeak hirietara, nola lehen zaintzen ziren parkeetan eta belarrak nola zabaldu diren, edo hasi diren. Gu gabeko mundua hortxe dago, eta gu gabe ere existituko da eta jarraituko du. Eta gu egon geanean etxean, egon gara mundurik gabe. Gu bakarrik mundurik gabe. Mundua kendu egin digute. Gu mundurik gabe, mundua gu gabe, nik uste hori badala gai bat, virus honek ekarri diguna eta pentsatzekoa da. Krisiaren ezaugarritzea. Nola ezaugarrituko genuke krisi hau? Lehenengo gaia, ustekabea, gainditu egin gaitu. Gure osasun zerbitzua gainditu egin ditu krisi honek, gure ekonomia, gu, ustekabekoa izan delako. Izan alda. Josebak, ez dakit, bere grabatuko duen bideo horretan, edo egingo duen bideo horretan, segurunik honi helduko dio, ze oso kontzeptoren oso zalea da, eta oso ondo landu aspalditanik, gertakizun gertaera akontezimenduarena, ezta? Ez dakizte punturaino akontezimendu hori izan den, edo aldez aurretik ja bagenekien aurriko zanik, eta ordan akonte batek izan beharko lukeen izaera berezko sorpresibo hori galdu egin den. Gainditu egin gaitu virusak, eta onartu barra daukat nire
Eta hogeita bat mendearen hasieran beste azkartze izugarria bizitzen gara.
modernizazioa. Eta horrekin batera datorren guztia. Merkantilizazioa, privatizazioa, urbanizazioa, sekularizazioa, industrializazioa, kasontan teknologikoa, Josebak aipatuko duen paradigma aldaketa, lurrina, elektrizidadea edo argindarra, petrolioa, ez dakigu zer, eta dator, eta horrekin batera gero ikusiko dugun bezala, mundu maila globalean dauden eztabaida hegemonikoak, nok gidatuko dituen prozesu guztiak. Hortaz, ez da iragana, hortan gaude, hor gaude murgilduta, eta gaurkoan argi dago gaurkoak erakusten digula ez dela iragana eta krisi honek jarraipena izango duela, ez dalako virus bat gora bera, baizik eta sakoneko errealak daukan krisi badelako. Eta gaurko egoerak ondo erakusten digu, loreak hau lehenengo harremana egin genuenean berarekin hitzaldi hau antolatzeko, ez dakit martxo aprilean izan zen, berak segurunik etzun pentsatuko uztailean egongo zanik etorri ezinik. Ez zuzen ere, froga bat emertziotelako ia positibo ematen zuen ala ez. Horrek erakusten du zein dan oraindik ere presente daukagun egoera. Hau zan pixkat sarrera. Esaiazu ze minutajea dala man, baina zan pixkat kontzeptu batzuen pixka bat kokapena nire egin pixkat modu orokor eta abstraktoago batean. Politikara ekarriz gaia edo krisiaren dimensio politikori azpimarratuz. Gaurko gaiak, politikaren jomuga, bizitza ala bizitza ona, politikaren nolakotasuna, gobernantzaren eskalak eta moduak, eta zer egin erantzun ideologikoak. Hoi izango da pixkat, hemendik aurrera landu nahi dudan gai bilduma. Eztabaida Michel Foucaulten lanetatik abiatuta eztabaida klasikoa. Hor ere asko idatzi da eta eztabaida interesgarriak izan dira, Foucault bera, Agamben eta Negri eta bestelako menbe nekropolitikaren kontzeptuan. Eztabaida teoriko hau azkenean berriz ere azaleratu egin da. Azaleratu edo praktikara ekarri da. Gubernamentalitate kontzeptuaren bitartez, Foucaultek esaten diguna da, momentu batetik aurrera, estatua arduratzen dela gure bizitzaz eta gure bizitza biologikoaz eta gure gorputzaz. Eta ardura hori hartzen duela eta hori nolabait ikuspegi politiko batetik kudeatu egiten duela. 8. mendetik aurrera. Gure gorputzak, gure biologia gobernatzen duela. Eta horri erantzita Agambenen homo sacer kontzeptua, esango genuke, gure bizitza zaindu, sakratu gisa, zaindu eta babestu egingo duela estatuak, eta hori dela bere lana. Baina aldi berean, homo sacer kontzeptuak oso ondo erakusten dut, Agambenen lanak oso argigarria dira zentzu horretan, sakratua dana sakrifikagarria ere bada aldi berean. Hortaz, sakratua eta sakrifikagarria edo biopolitika eta nekropolitika batera datozen kontzeptua dira. Txanpon beraren bi aldeak besterik ez dira. Estatuak erabaki dezake zeintzuk diran zaindu beharrekoak eta zeintzuk diran sakrifikatu beharrekoak. Proaktiboki zaindu egiten gaitu eta guk eskatzen diogu gu zaintzea, baina aldi berean estatuak erabakitzen du zeintzuk dira momentu jakin batean sakrifikagarriak. Eta estatuak esaten dugunean, botere publiko, pribatu, gero, sartuko gapisa gobernantzaren kontzeptuan, botere publiko eta pribatuen arteko uztardurak agintzen du. Eta botere publiko eta pribatuen arteko uztardurak kapitalismoaren fase honetan, ia fase guztietan bezala, noski merkatuaren mesedetan edo pribatuaren mesedetan jartzen du azken erabakia. Horregatik, zenbait fabrika edo zenbait sektore ekonomiko edo bestelakoak martxan mantendu behar dira eta martxan jarri behar dira ahalik eta azkarren, nahiz eta momentu jakin batean, sakrifikatu behar diren bizitza biologiko batzuk. Horrek sortzen duen egoera, noski egoera ziurgabea da, jendearen ziurgabetasuna sortzen du horrek. Azken finean, biopolitika eta nekropolitika batera kudeatzen baldin badira, eta modu arbitrarioan esango nuke kontingentean estatuak erabaki baldin badezake, guain zainduko zaitut, guain sakrifikagarria zea, horrek daukan lehenengo ondorioa da ziurgabetasuna. Ziurgabetasuna eta horrekin lotutako zaurgarritasuna. Eta horrekin lotutako beldurra
izu urte honetan. Zein izan da erantzuna edo, zein naturalki zenbailekutan nola erantzun zaio horri, horren aurrean, zaurgarritasuna, ziurgabetasuna, izua, beldurra eta nekropolitika eta biopolitikaren arteko uztarketa maltzur edo ilun horren aurrean, noski, reivindikazioa izan da bizitzarena, bizitza biologikoa, bizitza zaindu, bizitza gauza guztien gainetik. Bizitza zaindu gauza guztien gainetik. Gauza guztien gainetik esaten dugunean da, estatuak eta merkatuak definitzen duen biopolitika, nekropolitika bikote horren aurrean, aurka eta kontra. Hala ere, erantzun hori logikoa baldin badare, nik erantzun horri arazo bat ikusten diot. Eta da, bizitza biologiko hutsa defendatzen baldin baduzu, bitanuda esaten dana, bizitza biologiko hutsa defendatzen baldin baduzu, besterik gabe, hor, galtzen dana da, hain zuzene, bizitza duinaren kontzeptua. Eta bizitza duinaren kontzeptuarekin batera dator bita aktiba arentek aipatzen duena. Bita aktiba da, bizitza politikoa. Horrez ere esan nahi du, bizitza politikoa edo bizitza duina defendatzea. Ez dala horren beste bizitza biologikoa, bizi irautea, defendatu barrekoa, baizik eta bizi irautearen baldintza batzuk, eta bizi iraute horrek izan beharko lituzken mugak edo baldintzak modu politikoan definitzea. Bi dimensio ditu. Hortaz, konfinamenduaren kritika bi aldetatik etorri daiteke, eta horrela etorri da. Ikuspegi liberal hutsetik nik nahi dudana egingo dut, bankari anarkistaren kontzeptuan, pixka PSOEak idazten zuen liburu hartan bezala, barrio Salamankako niri ezagindu nik egin behar detena, banakoak erabaki behar du modu liberalean, eta gainera noski banakoa, eta gainera, merkatuak eskatzen duen logikaren abera, taberna martxan jarri, eta niri ez esani maskarilera behar edo kritikare egin daiteke, eta ez da nahikoa egin ere ikuspegitik demokratiko batetik. Nik onartu beharra daukat, eta onartu beharko genuke, ezin dala konfinamendu erabateko bat mantendu, sine die, nahi balin baduk gizarte hau martxan jarri, edo martxan mantendu. Ezin dira eskolak itxita euki hilabeteak eta hilabeteak. Ezin dala jendea euki etxetik atera gabezak zenbat hilabete. Ordan, ez da bizitza gauza guztien gainetik, bizitza duina gauza guztien gainetik bai, eta horretarako horrek eskatzen duena da eztabaida politikoa, eremu publikoa. Denon artean erabakitzea, zer da bizitza duina adindu batentzako edo ume batentzako, ze punturaino nire amak 84 urtekin nahiago du bere iloba besarkatzea edo ni, edo familia eta egotea, jakinda arrisku bat ere asumitu dezakela da, asumitu beharko dula, igual bizpairu urtetan edo 6 hilabetetan, igual kutsatuko dala eta hil egingo dala. Baina eztabaida hori nok egin behar du. Estatuak, nekropolitika, biopolitika, edo beste eremu publikoan egin behar dugu eztabaida hori. Eta hori da ziurrenik krisi honek ikuspegi politikotik dakarren ondoriorik larrienetarikoa. Hain zuzen ere, eremu publikoaren ukazioa, eremu publikoaren galtzea, hain zuzen ere, ondorioz, politikaren ukazioa eta politikaren erabateko galera. Ze gotzan, ze lasai, nola onartu dugun, eta hori izango da, segurunik, krisi honetatik, isate gehien harritzen hauena, onartu dugun, etxean egotea 3-4 hilabete atera gabe. Nola 6-8 hilabete, izango baligute, ez, egun barko dezu etxean, atera gabe, 3-4 hilabete. Eta lasai asko onartu dugu. Are gehiago, galduko dituzue zuen nortasunaren elementu gakoa diren festak. Zuen eremu publikoaren elementu nortasunezko gakoak diren festak. Izarruikoak eta naberanek esango zuketemen zela, gure izaera dionisiako indigena hori ere galdu dugu. Eta gure nortasunaren parte klabe gakoak dira festak. Politikak bi alde ditu, polisa eta polemosa.
elkarrekin bizitzea, polizean, eremu publikoan, eta gero protesta, gatazka, konfliktua, polemosa. Poliza desagertu egin zaigu hilabete hauetan, eta hau ere da polizaren simulakro moduko bat. Etxe, itxi, jatorri etimologiko antzeko edo berbera, duten kontzeptua dira. Etxekotzeak, etxekotutako animaliak, domus eta domestikazioa, eremu publikoaren galera horren arrazoiak edo hain hotzan onartzearen arrazoiak asko dira. Hor batzuk aipatu ditut. Beldur bikoitza esango nuke birusari beldurra eta isunari beldurra. Biak izan dira argita garbi, presente egon direnak. Alde batetik zegoen, noski, kalean polizia, baina bestetik birusaren eragin ez jakina. Zegoen gainera esaterik, jakiterik nun zegoen nun ez, ze ondorio, larriak ziren, ez hain larriak. Erantzukizun kolektiboa, noski hori ere faktore bat izan da. Nik ez dut nahi nire burua kutsatzea, baina ez dut inor kutsatzerik nahi. Gero egon da, dimensio ja pixka freudiana sartuta, heriotz pulsioa denok daukaguna. Ez atzarete egon neurrian, gustora etxean, gustora itxita, gustora, eta momentu batean esantzikutenean, bueno, hain ja atera, zen nagia, oain, berriz ere, kalera atera, jendearekin hitz egin. Badago ere pulsio bat, askotan eramaten gaituena, bueno, kontrakziora, itxiturara, ezta? Morrontza voluntarioaren inguruan, azkeneko jakinek aipatzen du zer sarrion handiak, morrontza voluntarioa ere bada beste klasiko bat, ze punturaino obedientziarako sena dugun, neure batean, ez dakit genea, baina sena bai. Eta gero jarrera estoiko hori, ez da, estoizismoa, bueno, a ber, ez da, indarri, alasai hartu dezagun, etxean egon behar badima, egongo gara etxean, guazen egokitzea, hau da bizitza horrelakoa da, ez dugu etengabe derrigorrez enfrentatu behar errealitatea. Eta bigarrena polemosaren desagertzea. Norena da kalea, fraga pozik egongo zan. Norena da fraga, bueno, ezakit hemen jende gazte asko dago, eta fraga igual ez du inok ezagutuko, baina fraga Franco ministroa zanak, eta gero Alderdi Popularren fundatzaile eta presidente, bueno, momentu jakin batean, 76. urtean esaten duen, kalea nerea da. La calle es mía, esaten zuen. La calle era suya. Argi dago, kasu honetan, kalea, baina kalea esaten dugunean zan, eroskin zinpeko guardiatik Espainiako ejertzitora, autoritate bezala definitzen dituen guztiak, egon direla beraien paradisuan. Aginduak eta aginduak eta aginduak eta bronkak eta bronkak eta aginduak ematen eta botatzen. Horrek noski polemosaren elementuan badauka eragina. Polemosa politikaren beste dimensioa, bigarrena, politika, protesta, ekintza kolektiboa, mobilizazioa. Zeintzuk izan dira ere mobilizazio eremuak? Balkoian egin genduen aberri eguna eta sareak. Mobilizazioaren dimensio hori aztertzen marima dugu, daukagu mobilizazio diskursiboa, sareetan etengabeari dana, mobilizazio arautua, hauxe mobilizazio arautu bada, metro terdi, maskarillak, ikusi ditugu zenbait manifestazio, zenbait konzentrazio, denak txintxo. Eta gero, mobilizazio arautu gabea danez, arautu gabeak ez du inongo aldaketarik izan. Inongo, batzuk izan ditu, baina, bueno, arautu gabea danez, harri batzu bate barra balimadia, botako ditugu, ez ditugu harriak desinfektatuko aldez aurretik, ez dauka inongo zentzurik. Mobilizazioaren eta protestaren dimensio horrek ere aldaketak izan ditu, eta ez dakigu ze aldaketa izango dituen etorkizunean. Hemen nator nire teknofobia, teknofiliarekin, batzuk ezagutzen duzue pixkatzen dan horren inguruko jarrera. Urrezko kaiola digitala. Eremu publikoa, kaleak endu digutenez, kalearen simulakro edo mundu paraleloa, nolabait esan da, kale paraleloa sareak izan dira. Urrezko gaiola digitala aipatzen du, ze hor ambivalentea edo trivalentea esango nuke izan da sareen eragina. Disiplina, errendimendua eta harremanak.
Argi dago, irautza teknologikoak behar zuen bultzada eman diola krisi honek. Zoom, Jitsi, Collaborate, Moodle, itota gaude tresneria horrekin guztiarekin. Eta telelanak, noski, produktibaren hazkundea, datua merkantzia gisa, aipatzen genuen hor, Erik Saden, Mark Fisher, edo, dela gutxi, Gradomiarako Lamatian Ura Aristimuñok ere lantzen zuen gai hau, ze punturaino, azkenean, kapitalismoaren muinean dagoen merkantzia eta gaur egun merkantzia datua da ugaldu egin den, eta azkenean esatezu, lehen baino gehiago funtzionatzen ari da kapitalismoa. Kapitalismoa ez da bakarrik kotxeak egitea, kapitalismoa momentu da kapitalismo kognitiboa. Eta zentzu hortan, kognizio aldetik izugarrizko produkzioa izan dugu. Mundu paraleloa da, eta paraleloa den neurrian virtuala ere bada, neurri batean virtuala ze zentzutan, kaleak berdintzen gaituen bezala, eta eskolak, eta espazio sozial fisikoek berdintzen gaituen bezala, espazio virtualek desberdindu egiten gaitu. Lehengo klase arrakalak, zein ez zeukan lan finkoa zeinek ez, zeinek daukan zeinek ez, zeinek egin dezaken dela lana zeinek ez, emakumearen posizioa zein dan etxe barruan, etxetik kanpo, domestikatzeak zer suposatzen duen. Klase arrakala hori guztiak gero handitu egin dira edo berria sortu zaizkigu, oso bitxiak. Zeinek dauka balkoia, zeinek ez, balkoian eguzkia jotzen duen, ez duen jotzen, zeinek dauka txakurra paseatzeko zeinek ez, umeak etxean dituenak, etxean ez dituna, bikoteakin bizi dana, bikotean bizi ez dana. Sortu zaizkigu klase arrakala berri batzuk. Baina hemen, ikuspegi teoriko batetik batez ere interesgarriena ez da horren beste, hori bada, baina ez da hori bakarrik. Beste gai bate badago hor, eta da, azkenean eztabaida teoriko bat oso bitxia, oen dela 6-8 hilabete, urtebete, bi autoren artean zegoena, Byung-Chul Han eta Foucaulten artean, pixkat argitzearen ia ze gizartetan bizi ginen. Gizarte positiboan, edo gehiegizko positibotasuna daukana, edo gehiegizko negatibotasuna daukana. Hortaz, gizarte disiplinarioa, hau ezin dezu egin, Foucault, edo gizarte errendimenduaren gizartea, Fisher edo Friedrich edo Byung-Chul Hanek aipatzen dutena. Zuk egin ahal duzu, eta egin ahal duzunez egin behar duzu. Eta zuk zure burua, jopu gisa, sartu behar duzu, ahal duzun hori ahalik eta gehien esplotatzen, akitzen, ustiatzen. Yes, we can, eta orduan, al balima duzu, egin behar duzu, baina zure buruarengan sortzen duzun persioa. Byung-Chul Hanek esaten du, ja gizarte disiplinarioa desagertu egin dela, eta ja errendimenduaren gizartean gaudela. Autoesplotazio, tresneria hauekin guztiekin sortzen ari garen autoesplotazioan. Krisi honek ekarri duena da, bien arteko kombinaziorik gaizto eta txarrena, ze biak izan ditugu batera. Gizarte disiplinarioa eta errendimenduaren gizartea. Disiplina erabatekoan, ezin zara etxetik atera, polizia kalean, ejertzitoa kalean, hau egin behar duzu, hau jarri, hau kendu, hain balio du, hain ez du balio, nik esango izu zer, nik suspendituko ditu festak popularrak edo herriak sortutako manifestazioa direnean, erakundek kendu eta ematen dizkigute festak, gizarte disiplinarioa, eta aldi berean errendimenduaren gizartea. Ze errendimendua ez da eten, eta errendimendua nik egia da ezagutzen dudala batez ere gure eremua, hezkuntza eremua, eta hezkuntza eremuan gainera dagoen autoesplotazioa bikoitza da. Ez da bakarrik berez tresneria honek eta telelanak eta bestelakoak ze punturaino, askea zera edozein momentutan lan egiteko, zu dosifikatu, ze ordutan, noiz, eta konziliazioa, noski, konziliazioa, eta egunero, eta ordu txikiak arte, eta asteburutan, eta hau da, pixkat, baina zuk erabaki noiz egin nahi duzun. Hezkuntzan gainera dauka beste plus bat, eta da, bezeroa ez dela bezero hutsa, ez dela kliente bat hor daukazuna, egingo dut kliente honek ez, bezeroa dia, ezagutzen dituzun ikasleak. Eta igande batian, arratzaldeko 8:00 9:00 gradua mailerako lana asteazkenean daukanean, esaten dizuna, eske hau nola jarriko nuke, bilografia hau hola jarri bako nuke? Nik ezin diot esan dizu, barkatu, astelehenetik aurrera. Ez, astelehenean orkestu behar gradua mailerako lana. Hortaz, oso kombinazio gaiztoa dago errendimenduaren gizartea eta gizarte disiplinarioan artean. Eta azkar amaitzen hasi azkeneko partea. Gobernantza zaharberria.
sartuko gara pixka arlo politikoan. Gobernantza kontzeptuaren inguruan sortzen nahi da, pixkat eztabaida politaz, eta azkenean praktikan ikusten agari gara zer dan kontzeptuen borroka hegemonikoa. Duela 6-8 urte, gobernantza aipatzeak suposatzen zuen, sistematik eragindako kontzeptualizazio bat, badaki guztaren gobernantza, honek ez dakazter ikusirik aldaketarekin, progresismo, ez. Eta kontzeptu horren inguruan sortzen ari da, borroka hegemoniko bat. Eta hor, gobernantza aipatzen duenean Euskal Herrian norbaitek, ze gobernantza zari gara? Zin da? Urkulluk aipatzen duen gobernantza kolaboratiboa, mai baten bueltan, bakarrik bere alderdiko erakundetakoak biltzen dituena? Ala, bestelako gobernantza demokratiko, lurralde gobernantza demokratiko bat. Hortaz, kontzeptu horrekin sortzen ari dan eztabaida politikoa zuzen horrek erakusten duzu punturen kontzeptuen joku hegemoniko horrek garrantzia duen. Zer ekarri du virusak? Eskalaren eztabaida. Virusak ez du mugarik. Noski, ez duela mugarik. Bai, noski. Think global, act local. Act local ez, act national. Nazio estatuek, eredu esfaliar klasikoan, horiek izan dira, hartu dutenak, azkenean erabakitzeko gaitasuna. Mundu mailan argi dago, imperioaren gainbera, lehengoaren gainbera datorrela, eta berria hortxe dagoela bere kandidatura aurkezteko prest, edo zain, edo aurkeztuta, eta ez da egon kudeaketa eraginkorrik krisi honena. Europa mailan, esango nuke, are gutxiago eta are larriago. Azalera ditu krisiak beti bezala eta beti ere lehendik zeuden eztabaida berdin-berdinak. Iparraldeko Liga Hanseatiko Kalvinista eta hegoaldeko xahutzaile katolikoak. Eta oraindik ere gaur bertan bilera daukatela, diru horiek nola banatuko dituzten eta hortxe dago eztabaida. Egia da gero, noski, gai honek beti zabaltzen ditula, horregatik esaten genuen, gai honek beti zabaltzen ditula elementu batzuk izan daitezkenak. Agenda batzuk zabalduko dira. Europan federalizazioa arituko gara mendik aurrera zertxo bait, nola banatuko ditugu diruak? Erregioak hartuko ditugu irizpide bezala edo estatuak? Zehoz ez zabaldu da. Eta Euskal Herriak edo horita. Euskal Herria, virusak harrapatu Euskal Herria oso egora berezian eta bitxian. Elkargoan, lidergo ia esango nuke soberanista bat. Nafarroan, lehen ministro berria Frantziakoak esan du separatismoaren kontrako lege bat egingo duela. Argi dago, kezkatuta dagoela, separatismoaren kontrako lege bat, ez ze lege mota izango den, baina, esan du. Ikusi du, hasi direla pixka bat regioak asaldatzen eta beraien soberania reivindicatzen. Nafarroan aldaketa sistemiko historiko bat, oraindik ere egonkortzearren eta autonomia erkidegoan hauteskundeen zen gobernurik gabe. Ze erakutsi digu virusak ikuspegi politiko batetik autogobernuaren mugak, erregio zatikatua gara, eta hortaz zirte edo zarte egiteko posizionamendu hortan, virusak agian hori ekarriko dugu, pentsa dezagun zirte edo zarte egiteko behar hori, edo erregio zatikatuaren eta mugatuaren bidean jarraitzen dugu, pixkat egokituz dagoen egoerara, edo heltzen diogu gai honi benetan serio eta autogobernu blindatu fundamentuzko bat eskuratzen dugu epe laburrean. Gobernantza kolaboratiboaren gabeziak, lehen aipatu dut. Gobernantza kolaboratiboaren gabeziak di azken finean 40 urtetan indarrean egondan gobernantza eredu baten krisia erabatekoa. Ja sartuta genean krisi horretan, baina virusak areagotu egin du krisi hori. Oso agerian utzi du, biluztatzailea izan da virusa. Zaldibarren ere ikusi genuen, zintzan gobernantza kolaboratibo mota baten krisia. Horregatik ez da ezer berririk gertatu, baina honek oraindik gehiago azalaratu du nolakoa izan den orain arteko gestioa 40 urte hauetan, eta oraindik ere eragile batzuk ez dutela liseritu eta irentzi, eta haren amaierak ze aldaketa suposatu duen herri honetan. Eta oso modu gordinean esan da, pastela banatu behar dela. Eta pastela banatzea, serio banatzea dela. Gobernantza hortan ezin direla erakunde publikoak eta lobby pribatuak beraien artean ezin dutela bakarrik kudeatu berria. Eta hori dago lotuta azkeneko gaiarekin, eta da publiko, pribatu, komuna berrorekatzean. Reivindikatu dugu noski, botere publikoa, publikotasuna. Botere publikoen lana, ardura, erantzukizuna.
baina kontutan izan gabe batzutan, botere publikoaren reivindikazioa, botere publikoa interes pribatutara begira balin badago, azkenean ez da botere publikoaren reivindikazio bat. Eta hor ja hasita zegoen bestelako dimensio bat gobernantza publiko-pribatu komunarena, batez ere herrietatik datorrena, udal mailetatik datorrena, hori txertatu behar dezula sistema politikoan. Hori ez da anekdota bat jada. Eta krisi honek erakusten du gainera, kudeaketa hori udal mailan, toki mailan asko zero beto egiten dela, ze oso ondo ezagutzen du udalak bere herria, eta badaki nola kudeatu olako egoera bat. Amaitzaldera, bai, 0 minutu. Bi irudi, azkeneko bi irudiak. Salbuespenaren kudeaketa demokratikoa. Hori, bai, esatea erresa da, baina salbuespenaren kudeaketa demokratikoa ez da inoiz erresa. Eta askotan ere, gaur goizean entorren irratian entzuten Murga sailburua, eta batzutan pena eta guzti ematen dizu. Benetan, pena, baina ez bera dalako, edozein agintari politiko kolako egoera bat kudeatu behar duenean, ez jakintasunean, jakinda zenbat interes dauden kuruzatuta, honi kaso dute baino, beste honi kalte ingo diot, eta kontrol demokratikoa gaina tartean dagoela, benetan zoramena da. Erakunde publikoetako ardura honek pena ematen didate, eta berdin ze alderdikoak diren, berdin zait. Ze badaki ze zaila dan, holako gai bat kudeatzea. Erromatarren garaian gainera hori oso ondo bazekiten nola kudeatu behar ziren nolako gaiak. Salbuespen egoeran, diktadura bat ezartzen zen, senatuak bere eztabaida antzu xamarrak uzten zituen, deliberazioak eta alde batera utzen ziren, ezan agoraren gaia, miliziaren garaia zen, eta orduan diktator bati uzten zitzaion errepublikako botere guztia. Eta gero noski, Erroman, azkenekoak enduta, azkenekoak iazun itzuli, botere hori, gero boterea itzultzen zen senatura. Gurean, tamalez, ez dago jada diktadura komisariorik. Esango genuke diktadura soberanoa dugula Carl Smithen kategorietan. Diktadura soberanoaren egoeran gaude, eta ez da bakarrik aipatu behar estatu mailan deep state edo estatu sakona aipatzen dugunean esaten ari garen hori. Hor, azpian, ze punturaino, egoera bakoitzera egokitzen den zuzenbidezko estatua, horrek erakusten du diktadura soberano batean bizi garela. Zuzenbidezko estatua eta legea ari da egokitzen etengabe jerarkia normatibo guztia pikutara botata, momentuan konpondu behar den egoerara. Eta hori diktadura soberano bada. Momentu, azken astean, hauteskunde batzorde zentrala apurtu egin du sistema juridiko guztia hauteskundei dagokienean. Lege organiko aldatu gabe, kontrol jurisdikzionali gabe, Junta Elektoral Zentralak erabaki du nola bozkatu behar da, zein bozkatu dezakeen, ze baldintzetan. Junta Elektoral Zentrala, edo hauteskunde batzorde zentrala, ez da organo jurisdikzional bat. Epaia daude, noski, hauzete goreneko epaia daude, baina gero daude oso fidagarriak ez diren zientzia politikako katedраdunak. Eta ezagutzen du pixka panorama. Eta horiek lege organikoa jerarkia normatibo guztia pikutara botata, erabaki dute, zein dan demokrazia baten gailurrean dagoen fenomeno baten kudeaketa. Hori diktadura soberano da. Larrialdietan zailtasuna daude eredu Habermasiar ideal horri bide emateko. Mai inguruaren eredua zaila da kudeatzea krisi egoera batean. Krisian momentuko kudeaketan zaila da. Jakinda, mai inguru hori modu batea edo estera gondala, ze batzuk biltzu dira mai inguru horretan batzuekin erabakiak hartzeko. Ez ditugu ezagutzen. Baina nik badakita ziur nago, Jaurlaritzak zenbait erabaki hartu dituenean, mai inguru hortan bildu dituela erakunde publikoak eta alderdiak ez diren eragile batzuk. Eta horiek ez dira gardenak izan bilera horiek. Gero izan dugu beste, eta hori da, mai inguru oligarkikoa. Hor, berrian argitaratu nuen artikuluan aipatzen nuen, gero zegoela beste mai inguru oligarkikoa, ze bazeola beste mai inguru bat, denak bilduta, nola bakoitza bere iritzia ematen, eta hau eta beste egin behar da, bestea, eta gizet, milioika koñatu, sarean bilduta Twitterren, kudeatzen krisia, ezta? Influenzerrez bildutako nola baiteko mai ingurua. Inongo eraginik ez daukara. Baina hola ere zaila da, arrisku biologikoa
kudeatzea zaila da. Edozein arrisku, baina biologikoa bereziki zaila da. Zenbait elementu daude hor jokoan. Eta azkenean, horako gobernantzan ez da horren beste zer erabaki, edo zer erabakitzen dugun, ze ez jakintasunean ez dago esaterik zein dan erabaki zuzena eta zein desegokia. Duela 4 hilabete Murga Andreak esaten zuen honek ez zula balio, eta baten batek baldin bazera eman kutsatua ingo zanaren seinale, eta gaur han egon da telebistan hau jarrita. Ez jakintasunaren gainean ezin da eztabaidatu zer erabakitzen denari buruz, baina bai nola erabakitzen den eta zeren mesedetan. Jakin da holako goretan beti dagoela balioen arteko talka bat. Eta balio guztiak hartu behar direla kontutan. Eta azkenekoa. Azkenekoa. Eta azkenekoa da betiko galdera, zer egin? Zer egin olako egoera batean, edo zer egin daiteken, edo zentzu dira hor dauden eztabaidak. Sistemaren ikuspegitik egingo dana nik uste argi dagoela. Argi dago koronavirus honek ez du akabatuko kapitalismoa, eta kapitalismoak izaera lanpedusiarra du, eta errealitatea aldatuko du goitik bera erreala aldatu gabe, edo ez aldatzeko. Lehen esan dugu errealitatea eta erreala. Erreala aldatu ez dadin, errealitatea aldatzeko prest dago goitik bera. Estatuak intervenitu behar duela? Intervenituko du. Diru laguntzak eredu keynesiar edo neoikenes emango ditu. Nazionalizatu behar dela zehoze, nazionalizatuko du. Baina logika azpikoa ez du aldatuko. Horrek esan edu, modernizazioaren uin horretan oraindik ere gaudela. Eta eztabaida globalak, eta Txina, eta besteak, hori ez da, hori badoa. Horren aurrean zeintzu dira somatu daitezkeen erantzunak. Simon Krisilik eskema bat planteatzen du pixkat egoera zibilizazionala hau krisi aurretiko lanak dira hau guztiak. Pixkat erantzun ideologiko horiek pixka bat azaltzeko edo horien inguruko hausnarketan laguntzeko. Berak berizten ditu 2 erantzun. Gero pixkat nik egokitu ditu beste kontzeptu batzuk. Bat, nihilismo pasiboa, nihilismo aktiboa eta baikortasun aktiboa. Nihilismo pasiboaren erantzunak 2 aldaera izango lituzke. Eremitikoa eta hedonista. Ikusten bari badugu pixkat zentzu diren, batez ere nihilismo pasibo eta aktibo erantzunak dira 14. mendean, 15. mendean, 16. mendean, izurrite, beltz eta gorri eta guztiak egon direnetan, gure zibilizazioak, gizateriak oroar hartu dituen erantzun berdinak. Berdin. Nihilismo pasiboan hartu daiteke erantzun eremitikoa edo iesaldi eremitikoa. Eremitak ziren, herrietatik, zibilizaziotik ies egiten zutenak, eta urrutiko baselizetan banaka beraie bakarrik biltzen ziren personak. Ez dakit Buñuelen pelikula hori goratzen dezuen, Simeón del Desierto, Simeón el Estilita, benetako personaje bat izan zen, zutabe baten gainean pasatu zituen 40 urte, zutabean jarrita. Nork bere burua zaindu, autolaguntza, austeridade banakoa, eta 14. mendean olako asko egon ziren, eta esango nuke gainera, eremitismoaren arrazoietariko bat, hain zuzen ere izan zala, hori, pixkat izurriteetatik, eta batez ere herrietan zeon salubridadea ikusita, handik ies egitearen. Bigarren erantzuna, hedonista. Hedonista, carpe diem. Zeinik ziurtatuko ditenen, bihar bizirik egongo naizena. Argi dago, disfrutatzea, eta taldean, noski, hori da banaka egiten. Hori taldean egiten da, eta, ezagutu dugu, konfinamendua utzi genunenetik, gaur arte gutxienik, izan dugun carpe diem fasea. Argi dago. Erantzun, nihilismo aktiboa. Hor dago beste eztabaida bat, ez daukat demorarik hemen lantzeko, baina aukera izango dugu horrerantzean, edo beste testun batean edo. Roberto Espositok desberdintzen duen immunitatea eta komunitatea kontzeptuak. Nik uste oso kontzeptu interesgarria diala holako egoera hau definitzeko. Nihilismo aktiboa izango litzateke Joseba Gabilondok aipatzen duen irteera apokaliptikoa. Eta izango litzateke pentsatzea zerotik hasteko modua badugula zerora iristeko. Eta zeroa esaten dudanean da zerotik hasi
berriz ere berreraiki mundua, berreraiki, baina berreraiki beste zero, beste itxitura batera iristeko, beste egoera utopiko perfektora iristeko, bere baitan distopia bat, segurunik, gordetzen duen utopia bat. Nihilismo aktibo horrek, bizio apokaliptiko hortan, gizartearen kontzeptualizazio immunitarioa du. Eta berdin zait hor, itxitura hori den, itxitura religiosoa, itxitura nazionala, askotan komunitarismoa edo komunitatea esaten dutenean batzuk edo esaten dugunean, batzutan honekin berdintzen da. Komunitate itxiaren etorkizunean dagoena, edo iraganetik datorrena, edo azken finean sakrifizio bat eskatzen duena. Sakrifikatzea persona, talde, indistinto, homogeneo baten mesedetan. Bai ikuspegi ezkerretik, eskuinetik, klase ikuspegitik, nazio ikuspegitik. Eta hirugarren irteera izango litzateke baikortasun aktiboarena. Baikortasun aktiboa zer da? Zein da baikortasun aktiboaren markoa? Baikortasun aktiboa da, lehen epatu duan Hannah Arendten eta traolaren elkarrekin, esan duzu, elkarrekinekinaren traola laburbiltzen den baikortasun aktiboa. Azken finean da, ilustrazioaren amets edo amets gaizto bilakatu daiteke, baina amets ere baden, edo utopia horren jarraipen moduko bat, komunitatea beste modu batean ulertuta. Eta ez komunitatea nihilismo aktiboak ulertzen duen moduan, itxitura utopiko-distopiko bezala, baizik eta artekotasunean eta tartekotasunean osatzen den komunitatea. Espositok esaten dugu komunitatea, hain zuzen ere, sortzen dela artekotasunean, eta artekotasun horrek suposatzen du tarteak daudela, ez garela gauza bera, baina desberdinak garen arteko artekotasunak sortu dezakela komunitatearen kontzeptu hori. Nik uste Euskal Herrian bereziki hildo honetatik, hildo filosofiko honetatik badaukagula aukera garapen oso sendoa egiteko. Eta lehen aipatzen nuen praktikan publiko pribatu komunaren arteko gobernantza ereduak, zenbait herrietan garatzen ari direnak, nik uste horren adibide argiena dira. Zaintza tartekatua hortan ere nolabait laburbiltzen dena. Azken finean, aldagai kontraesakor guzti hauen artean nolabait gauzatu daiteke edo gauzatuko da krisi honen ostekoa. Eta amaitzeko, azkeneko jakin ale potolo hori jaso nuen joan den astean, eta Azurmendinen hitzak hartuta esango nuke gure mitoetan, ez dakit auzolanean, edo ez, hor badago eztabaida ere auzolanaren mitoaren inguruan, oinarrituako utopia apal bat, eta distopiaren mamua bere baitan ezkutatzen ez duen utopia apal eta txiki bat, nola baita esan da. Jakin da, beti itsasargiak izango direla utopiak, eta lotzen da pixkat iazko utopiaren kontzeptualizazioarekin. Itsasargiak direla, eta itsasargietara ezin zarela gehiegi hurbildu. Ze itsasargiak beti leku arriskutsuetan jartzen dira, eta marinelak badaki, gida dala itsasargia, baina txarra dala gehiegi hurbiltzea. Ze itsasargiak beti haitzetan eta arroketan jartzen dira, eta horiek dira leku arriskutsuenak. Eta besterik gabe, mila esker, eta barkatu luzapenagatik. Mila esker zuri, Mario. Kafearen tarte sakartua sakrifikatzen ari gara. Baina lare tartetxo bat, norbaitek zerbait esan edo galetu nahiko balu, bai hemen, bai online jarraitzen ari zaretenok.
Ez, Ima, aipatu duzu badaudela bi kritika nagusi, ez? Bai, hori da. Bi kritika nagusi daudela, bueno, egon direla, ez? Garai arraro honetan, batasen jarrera bat ultraliberala edo, ez? Norbanakoarena, eta nik egiten dut duana, inork ez dit zeraten. Eta gero zegoen beste posizio autoritarioagoa, ez? Esaten duzena, erabili dutena, akito zen kasa, zaude disiplina apurtzen, eta bar. Karo, nik hau izan dut kriston dilema honekin. Osa, ni konfinamenduan posizionatzen nintzen gehiago, igual, joera autoritario horretara, batez ere interpretatzen duenlako, zela komunitatean bizi nahi badugu, gure askatasunaren parte bat bai ukatu behar dugula, nolabait bien komunerako. Baina egia da, hor dagoela tendentzia hori, ez, gero erabilera. Orduan, bai, bi kritika egin daitezke, baina galdera zen, bintzat, bakite imposible dela, baina zein da nolabait jokabide egokiena, edo ez dakite pizka koherenteagoa izango dena nahi dugun gizarte horrekin, ezken nik benetan dauka kriston dilema horrekin, ordan. Ikusten, eraba logikoa dela lehenengo erantzuna. Ez autoritarioa, baina azkenean nekropolitika eta biopolitikaren arteko joko maltzur horren lehenengo erantzun naturala da, hemen ezin dugu bakoitzak nahi duena egin, hemen bizitza arriskuan jartzen ari gara, eta maskarilla ez da aramana, ez da rebeldea. Da egoista bat, eta egoista esango nuke gainera, parametro ideologiko jakin batzutan mugitzen den egoista mota hori, ezta? Oso paradigma Barrio Salamankako mobilizazioak eta pixkati guri. Egia da, gero horrek mailakatze bat ere badula. Bai, baina hala ere, horren aurreko lehenengo reakzioa balima da, izu, etxean, esan baino batu, etxean da, ez izan egoista, pentsatu besteengan, hori, lehenengo erantzun hori, egokia eta zuzenea iruditzen zait, eta hori da lehenengo pausoa. Kasu honetan, babestea aginte autoritario bat. Babestea diktadura bat. Eta askotan hor gelditu gara. Eta guztet, lehenengo pauso hori ematea ezinbestekoa dela. Esatea, izu barkatu, jartzazu, eta gainera ez bali maizu jartzen isuna daukazu. Punto. Baina bestea, eta bestean ikustet, bestean gabezia izugarria izan dugula, horrek ere badula beste pintza bat, bestera ikusten mari marezu, egia da pintza beti esaten erdian gelditzen da. Erdian gelditzen dana da aginte autoritarioa. Aginte autoritarioari kontrol demokratiko izugarria jarri bartzaio gainean. Horrez ere esan nahi du. Erabaki hori, orain bai, orain ez, hau eraman, hau ez, oain maskarilla, oain eskolak zabaldu, oain ez, oain parkeak, umentzako parkeak zabaldu, oain ez, oain adinekoak atera daitezke, oain ez. Ze fabrikak dira martxan jarriko direnak. Smurfit martxan egon da papera produzitzen etengabe. Zergatik, teorian elikadurarako papera zalako produzitzen zana. Hango langile batekin ditzen egin da, esan zian, bai, produzitzen dugu elikadurarako papera txakurrentzako eta katoentzako janaria. Janarien bolsak. Eta igual hori lehentasunezko gai bada, igual ez esaten ez, igual bada. Ze ez da bakarrik ze produzitzen duen, ze jendek egiten du lan bertan, ze etekina dituen enpresa horrek. Nik falta motatzen duan dana, horren inguruko erabaki demokratikoak eta horren inguruko espazio politiko bat sendoa egotea erabaki horiek hartzeko. Eta ni ibili naiz ere konfinamenduan zehar Twitterren oilo garkia horretan, oilo oilar zahar bezala, txiki erakundeak xaxatzen eta bestia eta kritikatzen. Hain zuzen ere, falta mota dudalako zenbait gaietan, erabakiak izatea gobernantza publiko pribatu komunaren eremuan eta markoan. Esan, eskolak zabaldu behar dira, eskolaren funtzioa zen da. Umeak matxakatzea 6 orduz, umeak 6, 7, 8, 10 urteko, umeak matxakatzea 7 orduz ordenagailu baten aurrean edukiak ikasten, edo sozializazio tresna da gauza guztien gainetik. Adin horretan. Nik ikusten nire alaba, 12-13 urtekin, eta hau izan da, tortura sistematiko bat izan da. Hain garrantzitsua zen, 3 hilabete horietan, eduki batzuk, kompetentzia batzuk galtzea irabaztea? Igual ez. Baina horren inguruko eztabaida bat eginda gobernantza eremu demokratiko batean? Ez. Adibidez, gai hortan esango nuke, hezkuntza eragileak. Jantoki eta bestelakoen kudeak eta dauden enpresak.
gehi erakundeak noski, guazen mai batean biltzea eta esatea, adin honetan zein da asumitu dezakegun arriskua. Nola kudeatuko dugu arrisku hori. Lehentasuna emango diogu balore honi edo beste honi. Hori hola kudeatu behar da holako egoera bat. Eta hola ez da kudeatu. Eta orduan, gelditu gara nolabait lehenengo pausuan. Liberalismoaren kontrako diktadura majo batean esango nuke? Takit majo, baina, diktadura funtzional batean gelditu gara. Eta bigarrenean nik utzune izugarria ikusi dut. Zemailekutan eginda, zemailekutan maila lokalean, da beste, baina, erabaki nagusiak Moncloak hartzen dituenean, eta hor kokatzen dugu eztabaida beste plan hortan, hemen erabaki, herritarrok erabaki, hemen eta herritarrok, bi lelo horiek dira hemen klabeak, udal batek zer egin dezake, erabaki nagusiak Moncloak hartzen baino ditu, eta gero, detailez, bezperan Urkulluri, hau erabaki dute, jakin dezazu zu pixka 6 ordu lehenago, ezin dezu zer esan zen erabaki dute, baina, jakin zazu. Hortan gelditu da gure autogobernu demokratikoa. Osa, utxunea bereziki horre egon da. Eta horrek eramaten gaitu eztabaida oso potolo eta zail batera, eta da, ez dago bizitza gauza guztien gainetik. Ez. Bizitza biologikoa, bizirautea, ez dago gauza guztien gainetik. Gauza guztien gainetik dago bizitza duina. Eta duintasun horren definizioa komunitateak egin behar du. Denon artean, partekatuta, erabaki behar dugu zer den bizitza duina. Eta gelditu gara askotan lehenengoan. Bizitza gauza guztien gainetik, pixkat autodefensa bezala, baina libera hauen hora doaz. Bakoitza berak nahi, batzuk egon dira presionatzen gizarte zibiletik Trumpen eredura, eramateko egoera. Ikusi dugu esatu batuetan zein dan panorama. Boris Johnsone hortara hasi izan eta gero atzera egin zuen. Horregatik, hor, bigarren jauzi hori. Hori da pixkandik falta mota duana, eta ia ikasten dugun hurrengorako ez dagoenerako. Barkateko didazu ez, hitza eskatuta badago jendea, online ere bai denbora joaten ari zaigu. Kafearen orduan sartu gara, lehen aipatu dizuet denbora kudeatzeko arazo dauzkagula, badakit lagunak ez ditu dala egingo. Egunaren amaieran eztabaida foro bat izango dugu, hor Josebaren hitzaldian ez dago, tartea zabalago izango da, hor berrartu ditzakegu akaso orain egin genituenak. Barkatu.